Nafarroko gobernuak 4,7 milioi euro ordainduko dizkie 2.252 langile autonomori koronabirusaren ondorioak arintzeko. Nafarroa prebentziorako behaketa egingo die irailean hasieran adinekoen eta desgaituen egoitzetako 6.000 erabiltzaile ingururi. Ez da baimenduta egongo eremu publikoetan edari alkoholdunak kontsumitzea biltzen diren pertsonen kopurua eta ordu tartea edozein izan da ere eta 100 euroko isuna jarriko dute. Lurralde kohesiorako departamentuak gehienez 58.000 euroko diru laguntza emanen du Fontellasko udaletxeko osoko bilkuren aretoa eraberritzeko. Landa eremuko Nafarroko hotelek 184ko okupazioa izan zuten uztaian, Iruñan berriz 140koa izan zen. Nafarroko gobernuak sasoikako langileen kontratazioari buruzko informazio hitzaldiak egingo ditu 6 herritan koronabirusari aurre egiteko. 3 euskaldun zendu dira Alpetan gertatutako istripu batean, erreskate taldeak galduta dagoen beste taldekide baten bila ari dira. Nafarroko gobernuak doluminak agertu ditu Suitzan hildako herritar nafarren heriotzagatik. Koronabirusaren 82 kasu berri, 3 ospitalaratze eta hildako bat erregistratu ditu Nafarroak. Koronabirusaren krisialdian irudimensu, solidario eta altruista izan diren 4 gazte dira protagonista udalak gazteriaren nazioarteko eguna ospatzeko egin duen bideoan. Nafarroko gobernuak 4.781.200 euro ordainduko dizkie 2.252 langile autonomori koronabirusaren ondorioak arintzeko. Ordainketa horrekin 8.615 persona jaso dituzte 18.519.000 euro. Ekainaren 23an laguntza horiek ordaintzen hasi zirenetik. Neurria Plan Reaktibar Navarra, Nafarroa suspertu 2020-2023 planean ezartzen da eta estatuak emandakoa osatzeko balio du. Horregatik 2 laguntza mota ezarri ziren. 2.200 euroko bat, Espainiako gobernuak ezarritako aparteko prestazioa aitortuta duten langile autonomoentzat dena eta 700 euroko beste laguntza bat, familia unitateko kide guztien errendimendu garbien arabera, 800 eurora iris daitekena. Estatuko prestaziorik izan ez baina fakturazioen gutxienez 30% murrizketa izan dutenei zuzenduta dago. Ekainaren 2tik uztailaren 31ara ekonomia, garapen eta enpresa departamentuak 12.440 laguntza eskaera jaso zituen guztira, 25.835.900 euro. Hoietatik, 11.380 lagunek 2.200 euroko laguntza eskatu zuten. 621ek 700 eurokoa eskatu zituzten eta 429ik 800 eurokoak. Autonomo eskatzaile motaren arabera jasotako 12.440 eskarietatik 9.312 persona fisikoi dagozkie. Hoietatik, 5.428 gizonezko langile autonomoek egin dituzte eta 3.884 emakumezko langile autonomoek. Bertzalde beste 2.684 eskaera autonomo sozietateorenak dira eta 454 autonomo kooperatibistaneak. Osasun departamentuak eskubide sozialetako departamentuarekin eta adinekoen eta desgaitasunen baduten personen egoitza zentroen sarearekin lankidetzan prebentziozko behaketa programa bat ezarriko du iraileko lehenbiziko 15aldian, detekzio eta immunitate frogekin. Nafarra osoko 150 bat zentroetako 6.000 egoiliar ingururi zuzenduta dago eremu soziosanitarioa babesteko eta koronabirusak kolektibo ahulenetan duen inpaktua prebenitzeko. Azken orduetan 152 kasu positibo berri eta 5 ospitalaratze erregistratu dira Nafarroan. Iruñeko udalak debekatu egin du hiriko bide eta espazio publikoetan litroak egitea. Biltzen diren pertsonen kopurua eta ordutegia edozein izan da ere eta 100 euroko isuna jarriko dute araua urratzeagatik. Udalak kaleratutako ebazpenaren bidez eremu publikoetan edari alkodunak hartzea baimendu gabeko jardueratzat hartuko da. Udalak ohar baten bidez azaldu duenez, kale zurrute jende pilaketak eragiten dituzte
eta kutsatzeak ekar ditzakete, bizilagunei eta espazio publiko erabiltzen duten pertsonei eragozpenak egiteaz gain. Ebazpen horretan bertan udalak bide edo espazio publikoetan egingo diren jarduerei eskatuko zaizkien prebentzio neurriak zehazten dira. Hoien arabera, antolatzaile besteak beste edukiera kontrolatu, okupatutako espazioaren perimetroa itxi eta segurtasun distantziak eta sarrera irteerak zaindu beharko dituzte. Prebentzio neurriek bai kale zurrutari dagozkionak, bai bide publikoan antolatzen diren jarduerei dagozkienak indarrean jarraituko dute koronabirusak eragindako osasun krisiak irauten duen bitartean. Nafarroko gobernuak eta Fontellazko udalak lankidetza hitzarmena sinatu dute udaletxeko osoko bilkuraren aretoa eraberritzeko lanetarako. Lurralde kohesiorako departamentoak toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren bitartez, gehienez 58.000 euro bideratuko ditu jarduera horretara. Edukiera handitzea eta irisgarritasuna hobetzea izango dira jarduera honen helburuak. Uztaila 84ko batez besteko okupazioarekin itxi duten Nafarroko landa eremuko hoteletan. Halere, kopuru hori ez dator bat Iruñan eta Iruñerrian izandako okupazio turistikoarekin. Hotelak 40% eta 30% bete baitira urrenez urren. Iruñeko hotelen elkartea eta ANAPek emandako informazioari esker bildu ditu datuak Nafarroko turismo behatokiak. Honek ondorioztatzen du martxotik ekaina bitartean luzatu zen alarma egoeran erabateko gelditzearen ondotik turismoa berraktibatu zela urrengo hilabeteetan. Baztan eta Herribera izan dute okupazio handiena 85% eta 80% urrenez urren. Sakana eta Aralarreko hotelen okupazioa 80%koa izan da eta Erronkarikoa 60%koa. Aldiz, Iruñako hotelen okupazio maila 140% izan da. Joan den urteko uztailan hilabete osoan banaz bertze 172ko okupazioa izan zuten Iruñako hotelak. Sanferminetako bestak bertan bera geratzea eta osasun agintarien aholkuak Espainiara ez bidaiatzeko eragin dute jaitsiera nabarmen hau. Oporretako apartamentuen okupazioa 54%koa izan da, ekainean baina 6 puntu gehiago. Iruña erdiko hoteletako erreserben kantzelazioak 25%koak izan dira uztailako azken astean eta 40%koak Iruñerrian. Nazioarteko turista dabil Nafarroan. Turismo bulegoek emandako datuen arabera, uztailan pasatu diren 89%, Madril, Katalunia eta Euskalduna ziren gehien bat, baitere porzentai handi batean Nafarrak. Atzerritik etorri zaizkigun turisten 72% frantziarrak dira, belgak 6%, herberetakoak 4% eta italiarrak 3%. Kanpotik etorri diren atzerritarren 19% erromesak izan dira. Abuztua hilabetea ixteko falta den arren, Iruñako hotelen okupazioa 35%koa aurreikusten da. Iruñerrian zeozer apalagoa 27% gera daiteke eta zifra hauek irailean mantentzea espero da. Aldiz landa turismoaren aurreikuspenak aize hobeak dira. Abuztuko lehen 15aldirako okupazioa 87% egonen da eta bigarren 15aldian 85%. Erronkariko okupazioa 100% aurreikusten da lehendabiziko asteetan, jarraian Baztan 85%, Sakana 180%, Herribera 178%rekin eta Irati 180%ko okupazioarekin. Apartamentu turistikoen okupazioa 150%aren inguruan egonen da lehen 15aldian eta bigarrenean 140%koa. Nafarroko gobernua eta sektoreko eragileak koronabirusaren aurkako prebentzio gisa nekazaritzaren sektoreko sasoikako langileen kontratazioan dauden betebehar berrien berri emateko kanpaina zabaltzen hasi da ostegunean Tuteran emanen duen hitzaldi informatiboan. Enplegatzaileek bete behar dituzten eginkizun horiek Carlos Artuondo osasun zuzendari nagusiak sinatu duen ebazpenaren ondorio dira. Nekazaritza eta abeltzaintza zuzendaritza nagusiak koordinatutako kanpaina honek hala nola Lodosa, Lizarra, Tafaia, Mendabia eta Biana bezalako Nafarroko beste 5 herritan burututako informazio hitzaldiak hartuko ditu. Helburua besteak beste, Nafarroan erroldatu gabeko pertsonak kontratatzen dituzten
Edo azken bilabetetan foru erkidegotik kanpo, nekazaritza kanpainak egin dituzten enplegatzailek egin behar duten erantzunkizunpeko adierazpenaren xehetasunak azaltzen da. Nahita nahiezko dokumentoa da langileen datuekin eta enplegatzaileak sinatua. Enplegatzaileak konpromiso hartzen du bere lan eta osasun betebeharrak bere gain hartzeko eta koronavirusaren inguruko prebentzio neurriak bermatzeko ere. Inplikatutako eragile guztien lankidetza eskatzen duen ekimen honen helburua aldi baterako langileak hartzen dituzten ustiategietan eta udalerrietan kutsatzeak prebenitzea eta beharrezkoa bada osasun laguntza ematea eta dagozkion lan prestazioak ematea da. Informazio saioetan N, UAGN eta UKAN nekazarien elkarteak izango dira eta ebazpen berriaren alderdi eta inplikazio guztiak azalduko dituzte Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko teknikariekin batera osasunaren prebentzioari buruzko alderdiak lantzeko eta Nafar Lansare zerbitzuko ordezkariekin kontratazioi eta lan polsei buruzkoak jorratzeko. Hauek dira programatutako hitzaldiak. Abuztuaren 14 ostiralean eguerdiko 12 Lodosako Kulturetxeko auditorioan Erriberako etorbidea 41. Abuztuaren 19an asteazkenean eguerdiko 12 Mendabiako udaletxeko ekitaldi aretoan, abuztuako 21an ostiralean 12an Tapaiako Kulturetxean, abuztuaren 26an asteazken 12an Jurramendiko Mankomunitateko ekitaldi aretoan, abuztuaren 28an ostiralean 12an Bianako Kulturetxean. Kanpainaren barruan, enplegatzailei zuzendutako divulgazio kartel bat ere sortu da honako testuekin. Nekazaritzako kanpainetarako aldi baterako lekualdatutako langileak kontratatuko badituzu, koronavirusa prebenitzeko erantzunkizunpeko adierazpena egin behar duzu. Adierazpena zer den, zergatik den beharrezkoa, nork egin behar duen eta nola eta non aurkeztu behar den ere azaltzen du. Telematikoki agrikultura.navarra.es web orrialdean, Nafarroko Gobernuaren erregistroetan edo departamentuak Nafarroa osoan dituen 23 nekazaritza bulegoetan. 3 euskal herritar hil dira Suitzako Alpetan arroilatik jaisten ari zirela eta beste taldekide baten bila dabiltza. Asteazkenean izan zuten istripua, Parlito Belgo arroian Suitzako Sangalo kantonamenduan. 4 mendizaleak ekaitzak harrapatu zituen arroilatik jaisten ari zirela. 3 gorpuak aurkitu dituzte eta eguraldiak behartuta etenaldiak egin bai dituzte ere, galduta dagoen taldekidearen bila ari dira erreskate taldekoak. Gorpuak aberriratzeko tramiteak ere abiatu dituzte. Uarte Arakilgoa da hildako bat Mikel Zabaltza 30 urtekoa Allokoa, dira 2 Mikel Lasa 33 urtekoa eta Diego Maeztu 36 urtekoa. Azken hau da galduta dagoena eta Gaineseko Bizkaitara da laugarrena, Andoni González 48 urtekoa. Sankalo kantonamenduko poliziako bozeramaile Asperter Kruzik azaldu denez 6 laguneko taldea zen, baina beste 2 lagunek istripua izan baino lehenago beste bide bat hartzea erabaki zuten. Arratsaldeko 6 aldera banandu zen taldea eta ordu batzuk gerago ibilgailuak utzi zituzten kokalekuan elkartzekotan geratu ziren 6 lagunek. Arratsaldeko 6 inguruan hasi zen arroilan ordu eta erdian iraun zuen eta guztira 25-30 litro jauzi ziren metro kuadroko. Orduak pasatuta, elkar gunera iristen ez zirela ikusita bikidek erabaki zuten poliziari abisu ematea. Nafarroko gobernuak doluminak agertu ditu Sangalo kantoi suitzarrean, Parlito Beleko erreka zintzurrean arroila jaisten ari zirela izandako istripuan hil diren nafarrengandik. Foru exekutiboa gobernuaren ordezkaritzarekin etengabe dago harremanetan, hildakoen senidek behar duten edozein jarduketetan laguntzeko eta gorpuak aberriratzeko prozesuan laguntzeko ere. Halaber, kanpo harremanetarako zuzendaritza nagusia harremanetan jarri da, Zuritzeko konsul orokorrarekin gertaeren lekutik hurbilen dagoena, egoeraz interesatu eta haren esanetara jartzeko edozein izapide egiteko. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak emandako behin-behineko datuen arabera, koronavirusak eragindako 82 infekzio positibo berri eta 3 ospitalaratze izan dira azken ordutan. 1676 PCR froga egin ondotik eta Iruñan
65 urteko gizonezko bat hil zela ere jakinarazi dute. Nafarroko ospital sarearen okupazioak egonkor jarraitzen du koronavirusarekin 50 paziente ospitaleratuta bai daude. Iruñeko udalak Gazteriaren nazioarteko eguna ospatu du bideo bat argitaratuz, zeinean islatzen baitu koronavirusaren krisialdi sanitarioaren garaietan gaztek gizarteari egin dioten ekarpen handi eta beharrezkoa. Gaur egun kolektibo estigmatizatua da eta berragertzein jopuntuan daude, baina erakutsi dute nolako egokitzeko gaitasuna eta prestakuntza duten konfinamentuak iraun bitartean persona zaurgarriei laguntza emateko. Amaia Bizmanos, Valentina Olguin, Laida Laso eta Pablo Aragon 17 eta 24 urte bitarteko 4 gazte dira. Gazteria irudimensu altruista eta beharrezko baten ordezkari, krisialdi sanitarioaren eta pandemiaren garaian konpromiso soziala erakutsi dutenak. 4 gaztelanaren voluntariotzaren eta sormenaren bidez behar dutenei laguntza ematen lortu dutenak. Horren ordainetan lagundu eta entzun dituzten personen esker ona jaso dute. Udalak editatutako bideoak minutu bateko iraupena du, gaztelaniazko eta euskarazko bertsio ditu eta YouTube kanalean daude. Eta baitere www.pamplona.es webgunean ikus daiteke. Horretaz gain udalaren sare sozialetan ere argitaratuko da, jendeak partekatzeko aukera izan dezan. Eta gazteriaren beste irudi erreal hau ere zabaldadin, hau da, inguruarekin eta krisialdi sanitarioaren egoerarekin engaiatuta dagoen gazteriarena. Laida Lasok 17 urte ditu eta diako voluntarioa da. Urtarrilan hasi zen eta konfinamentua hasi zenean praktiketan ari zen oraindik. Halere ja egunero joaten zen. Haren eginkizun nagusia zen lantaldearekin zaharren edo behar zutenen etxetara joatea eta hoiei erosketak egin edo elikagai bankuen elikagaiak eramatea behar zutenei. Amaia Bizmanos 18 urtekoa Yo te ayudo con la sele mugimendua sortu zuen, Instagrameko kontu baten bidez eta ondoren webgune bat baliatuta unibertsitate ikasleen sare bat ehundu zuen. Guztira 724 voluntarioak egin zuten bat eta zenbait komunitate autonomoetako 6.000 ikaslerengana iritsi ziren. Valentina Olginek 23 urte ditu eta saltzaile gisa lanera itzuli zen eroskira bertatik deitu baitzuten alarma egoerak iraun bitartean. Lanaldi osoan ekipamenduarekin aritzen zen pantalla eskularruak maskararekin oraindik derrigorrezko ez bazen ere. Herritar guztientzat maskara erabiltzea. Jendearekin harremanetan egotearen arriskuak eta arropa desinfektatzeko lanak izan ziren bere egunerokotasunaren kezkak. Pablo Aragonek 24 urte ditu eta Gazteriaren etxeko ziber ikasgelaren arduraduna da, bai eta babes maskaren fabrikazioa sustatu zuten Makerretako bateren. Makerren Telegrameko talde batean sortu zen, beste erkidego batean ekimen hori eta ikusi zuten Nafarroan ere egin zitekela hemen laguntza emateko. Nafarroko 300 maker inguru dira, 18.000 babes maskara inguru egin zituzten eta egin desinfektatu eta banatu zituzten polizikidego ezberdinetkin.